bekatari. Gaur, Leire Vargas. Bueno, gaurkoen gugaz dekogu Leire Vargas, Durangarra, errekien bestaldeku, itzulpengintzako ikaslie da bera, bertsolari jebe bada, idazlie bai, eta idatzi dau, dena ametsa den irudipena poesia liburue, ondo torri Leire, isortara, eskerrik asko. abadetxera, laixia erregatire. Horia. Ondo? Bai, ondo, hemen beti ondo. Osando. Toma. Bueno, toma. Bueno, abadetxera etorri za, zure liburu aurkezten, espanau konfundiute azaro inguruen ero urten zan. Bai, hori da, azaro amaieran. Hori da. Irun iria literatursariko poesia atalan irabazlie da, zure liburue. Konta bapur bat, nondi dator zure liburuen? Ba, bueno, lehenengo eta bain, liburue egon baino lehen poemak eurek egon ziren, hau da, enintzen liburu bat idazteko helburuegaz hasi, baizik da, bueno, nintzen poemak idazten eta poemak pilatzen urtietan zier, azkenengo 4 urte ingurukoek die, bai, lehenengo batxillergoen negoenien idatzi nebazan lehenengokuek, eta ordutik, ba, bueno, hori pilatzen nintzen, eta pilatzen nintzen egin paraleloki nintzen neu poesia zaletzen, eta ba, pixka bat apur bat. Bai, ikusten, ba, bueno, poemak idazti ez gain poesia sortzeko orduen edo ba, bueno, asmo handi xauek edo badauzela ez, eta bilatu leikela beste zozer arauku ebe, eta ba, bueno, nik irakurtzerakoen hori eskertzen manean, ba, saiatu alintzela nine hobe gauza bera egiten. Eta, bueno, aprobetxa honean danok konfinaute ginen garai hori apur bat paretako, eta esateko, bueno, beti nau idatzi nahi dodala esaten, ba noie pixka bat egin dodana ikustera, eta ia, egindako horretatik zozerrataran eiken. Eta orduen hasi nintzen apur bat ordenetan, ikusten ze, bueno, ia, batasun bat ba euen egindako horretan, edo bueno, zentzurik ba euken ba, zozer hori konjuntu edo eikiek, eta hortik urten zan, gerora idatzetako poema desente dau, ze asko aldatu da ordutik, ze baitebe asmue bazan, ba, hori ikustie zer dan egin dakue, eta ia merezi dauen zuzentziek, eta, bueno, ba, hartziek tartie lan egiteko horregaz, eta ba, forma emoteko, ez? Eta, bueno, ba, irudutu dieten baietz, eta eskerrak, ez? Ba, horregaitik hauzelako ben gaur. Pandemien alde honak, ez? Denbori hartza, ez? Zozerrona trabilako. Bai, nik alde horretatik behintzat eskertu dut. Bai. Bueno, eta esan dugu azaro inguruen urten zala liburu ez, orduen azoka baino hori hau, baina zu azokan egon zinen ba, bertan ez, landako gunien, ba, liburuek saltzen, zelan bizi zen duntzuk hori, ba, ikusti egentia zelan doien zure liburu hartu, gero ba, sinatzeko eskatu eta hori dana. Bai, bueno, nik bi aldetatik bizi izen neban azoka desberdin, aurretik bizi izen dodan aldiegaz konparaute, aurretik beti kontsumitzaile eta jarraitzaile izena zelako, eta aurten ba, alde batetik izena sortzaile, eta egonaz nire liburue aurkezten eta, bueno, ba, saltzen bertan, eta baitebe liburu saltzaile moduen ez, denon arteanen estanien lanien egoteko eskaintza heldu jakulako, eta hartu gendulako, eta ba, bertan egon gara egunero, nik lanaldi erdiein eban, eta ba, ize esan oso ederra izen zan, ikusten dozu alde batetik, bueno, horrek benetan zeman mugitzen dauen, ez? Da, benetan euskal sortzaiek edo behintzat literaturan eta egin baten baite musikan baitan mugitzen dien euskal sortzaiek batzeko dauen lekurik potentiena, ez? Eta, bueno, ba, Durangarrontzako data importante bat da, baina baitebe orokorrien euskal kulturan ba, ekosistemantzako
bai ebe, ez? Eta orduan ikusten duzu, jendik zenbat prestetan daben argitaletxietatik zenbat lan egiten dan horretara begire ez, eta, bueno, gero ikusten duzu zatzotik mugitzen dien kotilleuek eta aritxuek, ez? Honek bestigazorra egiten dau, eta ezagutzen duzu ez dakit nor, eta, bueno, hori nahiko interesantia da, ez? Azoka barruko goen kare, txabal. Horrek beste programa baterako emoten dau. Wow, fijo. Vale. Eta, bueno, horren aldetik bai etorriko ziren, zure, bai zugandik, bai kanpotik, zurekiko etorkizunerako espektatibak, ez? Motivazioek edo bilurrek edo lako gauzak etorriko jatzu zen. Bai, bueno, egize esan, espektatiba horrek edo presinue zeo zelan ja aurretik bizineban neurekiko, hain zuzen sarixen barri heldu jatenien, bueno, garai bat, nerun nahiko harreman eskasan euken sorkuntzagaz, zalantzan nebielako jarten benetan nik hemen okupetan doan lekueia, ez dakit, merezi doan, benetan ez dakit sozetarako balio da ben eiken dodan honek, gaina zen heldu da nahi dodan lekura heltzeko, ez? Eta, nahiko hile gogortxuek izen ziren, eta oso loturan gainera proiektu honegaz, ez? Aurretik egin ebalako saiakeraren bat beragaz zerreiteko, eta eneban lortu, eta horrek azkenien bereziki, hegemonian zeure burua izlatute ikusten ez badozu, eragiten dutzu zalantzan jartzie zure lana, ez? Eta orduen, bai presinue egondalde batetik, baina gehiago hartu dut sarixe, zozalango berme moduen, ez? Badeko dala igual leku bat hemen, ez? Eta merezi dala eiken dudan hori, jendien gana aiegeti, ez? Orduen, egize esan bai, datozela zeuzelango presino batzuk eta gazteetik eta horregaz, eta abar, baina, uston nahiko momentu honien heldu jatela, ez? Baneukelako lako distantzitxatxo bat lanakiko bai, eta nik hartu dudanera, hori gixau izan dalako, aurrera jarraitzeko bultza moduen. Zuk esazu, eukin zendu zela hainbat eta hainbat poema, eta egin zendula aukeraketa bat, ez? Hor beste hainbat eta hainbat eukin gozuz, aldotzezuneatara beste kontestu bat, eta beste sosetarako balixia naiz eta jarraitu gaur egunien idazten, hordeko zuzenak hor dauz, eta horrekin behin leikezule beste, erbez? Bai, nik uste gatza dela, igual aspaldi idatzitako gauzegaz gaur egun emozioneti ez, eta benetan motibetie gaur egun zerreiteko moduen, baina egize esan ointxe bertan behintzet biharrik estekot jarraitzen dut gauzak egiten, jarraitzen dut idazten eta nahiko gotxu nau ointxe bertan esku hartien dekoa zen gauzegaz, orduen horregaz egin gota aurrera oingoz eta bizarretzi ikusiko gu. Adibidez, esku hartien dekozune oin, esku hartien edo, erre da. Zer da erre? Bai, erre, da bertso emanaldi bat, ez? Olako aterkin horren peien jauzten da, baina hor gauza asko sartzen diez, eta bertso emanaldi bat da olako emanaldi hibrido bat, bertsue beste disiplina batzugaz uztartzen da bena, horren adibide da Miren Amurizak askoa Etxebarrietagaz batera eileban gorria, ez? Horrek bertsu eta flamenkue kombineta bazan, honek errek bertsue batzen dau geixen bat antzerkixegaz, baina dantza be egiten dugu, poesia errezitetan dugu, ipuine kontetan dugu, danetik dau. Orduen, hori egin baten badator guk ezkeunke gaulako beste esparrurik nun oso prolifuko egaren bertsu ez gain. Ez, orduen, esan gendun, danetik egin gogu, aprobetxaute oso ondo bat besto gula ingo. Eta bai, olako remix handi bat egiogu, eta hortik urten da erre, ez? Da nahiko gure gure asmo eta interes pertsonaletatik urtendako proiektu bat, ez? Eta bilatzen da bena apur bat, gure ordena haundi eta jerarkiko honei punta ataratie.
Zer erantzun jaso zue, oinarte zein duzu esain bat, eta gero esan propaganda apur batein aprobetxa nunen bio zuen barriro, baina oinarte ze jaso duzue? Egiz esan oso harrera ona euki dau, 5 bola ustote jo guzela oingoz, estrenue Durangon izen zan, eta oso gustora ibili gara oinarte, gube nahiko gozatzen proiektu egaz, eta, bueno, errepresentazio egaz beragaz, eta kanpotik be oso harrera ona jaso dugu, eta nahiko gotxu gabiz, bai, datorren aztien hiru bolo dekoguz, eguaztenien Tolosan egongo gara, eta zapatuen zuian, Olat Salvadorregaz batera, gu teloneroek gara, eta ostien gaztetxien juerga dau, nolok etorri gore badau, 11 barikuen, eta zapatuen Trebiñun, eta horra etorri mesedez, bestelan ez dakit norretorko. Wow, ja. Ya está. Bai, vale. Beste galderen bat okurritu dut, Mentxau ziren hori. Venga. Hartu baita. Beste galdera bateko gu hemen. Bueno, nik entzunot zelan zabizien erregazta ikusi dut sare sozialetan, baina gustoko jaten jakitia, zelan heltzen zarien ideia hori eitera, ez? Nondik datorren, segaitik ustartzen dozu esan arluek, ez? Segaitik. Galdera ona. Bueno, egize esan, ideia hasiera baten esan gurie izen, guri proposamena helduiakun lanku kultur zerbitzuak enpresatik, lanku da bertso saioek zehozelan antolatzen da bezan enpresa, ez? Eta badeke beste sustapen alderdi bat arduratzen dana bertso emanaldi berez isegaz, zeinen helburue egin baten dan bertsoe beste publiko batzuen gana helarazti, ez? Eta ikusike jundan urtien erradikalak ginen eta gorriak emanaldixek euren bidie amaituko bebiela, pixkat hor geratzen zen utxune bat, eta baite belonaldi barri xauei lekue ingurotzien, eta guri proposatu eskuen zuzenien zeo zerreiteko, bertso emanaldi berezi bat, guk nahi gendu modukue. Eta, bueno, hori ederra izen zen, egize esan zalantza gitzi eukio gendun, aukera bat zalako guk nahi dogunetik eta guztetainakun leku batetik sortzeko, eta hori zeuzelan lan bihurtzeko, ez? Eta gainera lankuk ezagutzen gaituleko, ez? Orduen bagenek izen, guri esan badozkue, aukiko da biezela espektatiba batzuk eta jakingo da bilagitxe gora bera nondik joko dugun, eta gu, ez gara oso originalak izen, eta ikusike laurok garela marikak edo boierak, eta laurok sartzen garela gazteetik eta horren peien, eta laurok bertxotan ibilten garela, horri buruz hitz egin dugu geixen bat, eta hortik mugidu gara, apruat kritika orokortxu bat eiteko. Bai. Vale. Bueno, amaitzeko, lehen hemen kontagotugun moduen, hori, esan dutugu hemen gauzela abadien bulegoen, ez? Eta, tarte hau Aitor Pekatari ditzen da, eta orduen bihurtu dugu tarte hau pixkat konfesionario estiloko zeo zer. Orduen, kontabalko eskuzu lan pekatutxoren bat... Ostras, segatxa, ja, egizea... Izan da, Durango kasokan entzun dozun kotilloen bat, enterasaren zeo zer... Hori ez da bere pekatu, baina hori da beste ja, baina, pixkat... Horrek gero kontauko dutzuaz. A ver, offline, offline da, ez da izan dan. Off the air, bai. Bai, horrek esan. A ver, seguro nik ez da izango iotenan dizena, baina horan etorten jatena, da, jundan eugenien, ingurue euki gendun Durangon, ni dinamizetan egon nintzen, eta islari moduen etorri ziren Uxu Alberdi, Miren Agurmeabe eta Miren Amuriza. Eta usteot, aipatu ebiela... igual esan izen... Ez, parkatu. Erratu einaz, beste inguru bat izen zan. Hainbeste pekatu. Nik hainbeste pekatu esan dut, ez inguru. Ez, inguru iburuz hasi dalako berbetan. Ez, baina, beste inguru baten izen zan. Aurreko egunien egon nintzen, Iruñako laban poesia berri bat izeneko inguruen, eta bertan Itziar Ugartek eza eban nien zulego nintzen. Itziar Ugartek kontau eban bazelan idatzi ban poema bat bere isekuei buruz, eta
bueno, zala bere izekuen kontu nahiko pertsonal baten inguruen, eta berak hori publiko eiteban poeman bidez, ez? Horri buruzko esalako, eta eskatu zila baimena bere izekoi liburu urten bizanien, ez dakiz zer. Eta gero, nik konturatu nintzen, nik inori ez dut eskatu baimenik berai buruz poemak idazteko. Orduen, hori igual pekatutxo bat da. Liburu zue, adibidez. Bai, liburu zue da pekatu bat. Pekatu baten ondorixo. Bai, hainbat pekatun ondorixo eta pekatu bat bere horretan. Nik uste idazle danok seguronik eta musikarisek da holan bebai, baina bueno, hoize, konfesau biherreko, ni onartzen dut, pekatarixen nazela, eta seguronik ez dut dela inori baimenik eskatuko, parkatu. Baina hori lehenguner arte zinen konstiente horrena, igual. Jende guztizek eite ban. Ja. Bueno. Ba, jazta. Idazten dugun egunien gupe bai liburu bat, irati? Bai. Gure memoriari buruz. Eskatuko zuen. Eskatuko goi, meina. Bai, edo ez. Junos. Alatuko tego izena, pertsonei, talako gauzak. Gero torriko gara hona eta kontauko dugu, ez? Bueno, eske... Zugu eskatu baimenik. Ba, hori da, eskerrik asko Leire. Ondo, eskerrik asko zuei urrengor arte. Bai, eta egongo di, urrengor arte. Urosunien, torri alzara, elkarrezketa gehiago ingotuz. Ondo, bai, zuek deitu. Edo besteran agertuko naz. Hori da, bakizu ikesi zubidie. Errekien bestaldera pasau eta listo. Ta, jazta. Oso, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur.